Ba, niretzako perletatik datozenak, kanesetik datozen gehientsunak gomendatuko nituzke, eta Berlinetik datozen guztiak ere gomendatuko nituzke. Baina, bueno, aipatzearen, balkan batzuk aipatzearen, lehenik eta behin urrezko palma bera irabazi zuena, Parasite, edo euskeraz eman da Parasitoak, Bong Joon-horen film hori, klasen arteko lehia baten erretratua, nahiko komedia beltza, nahiko bitxia, eta nik esango nuke, arriba y abajo, Britania telesaio horren bertsio bat da, baina ankerragoa, asko zon ankerragoa, umore beltzaz josita. Bestetik nire bihotzekoa izan zena bai zinemaldian, bai Kaneseko zinemaldi horretan, eta oraindik ere, Celine Sciammaren film bat, Un portrait de la jeune fille en feu, edo zutan dagoen emakume gaztearen erretratua, amodio historio bat, bai bi emakumen arteko amodio historioa, baina baita ere artearen inguruko amodio historio bat, eta nola ez ere adierazpen politikoa, izan ere filmaren parte handi batean, gehientsuenean ez dira gizonak agertzen, nik esango nuke film feminista bat dela. Eta Kanesetik hirugarrena, ba, agian beste adierazpen politiko bat, Le Miserable, Lady Latch, gaztearen filma, bere lehen filma da, eta zuzenean Kaneseko Sail Ofizera joan zena, eta saria irabazi zuena gainera, gogoratu behar da, film horren lehen parte bat edo film labur bat, izan berekua, hemengo zinemaldian, giza eskubideen zinemaldian ikusi genuela, bera da, auzo txiro batean, Pariseko auzo txiro batean, hor sortzen den polizian eta gazten arteko historio bat, benetako historio batean oinarritua, eta esan bezala, gogoratu izan hori, laik edo horrelako zerbaitena, bere izango dela mendik aurrera jarritu beharreko zinegile bat. Berlinetik berriz, Amazing Grace gomendatu nahi dut, festa bat da, eta zineari eta baita musikari omenaldi ederra. Sidney Pollackek 1982an Aretha Franklinek emandako bi kontzertu filmatu zituen, dokumental bat egiteko nahiez, eta zin izan zuen bokatu, hori geratu zen alde batean, batzuk esaten dutelako klaketa ez duelako erabili eta zin zen montatu, baina bueno, egia esan Sidney Lumet hil baino lehenago eskatu zuen hori bukatzea, eta Berlinen ikusi genuen, eta zen bezala sekulako festa bat, omenaldi bat, zendu berria den Aretha Franklini, eta baita ere zine eta zine musikalari esan genezake. Eta ahaztu ezin detena da, My Love, My Son, Solo, My Son, barkatu. Pelikula horrek irabazizu dutun Berlinen bi sari, bi gizonezko eta emakumezko aktore nagusiek irabazitun saria, eta bera erabiltzen du politika, txinako politika hori, ume bakarra izateko politika horren inguru hori hartuta, hartzen du azken hogeita marurtetako txinako, azken hogeita marurtetako bilakara, eta nik hori gomendatuko nahi nuke. Ba, egia esan, aurten ez naiz zinemaldian egongo, Londresen egongo naiz master bat egiten gidoigintzaren inguruan, eta ondorioz, saiatuko naiz blogari eusten, saiatuko naiz pantalla hundian eitb.eusen daukazuten blog hori berriztatzen, bentsat, eta ikusi dezute egun hauetan egin ditut jagomendioak, eta mendik aurrea, ba, saiatuko naiz urrian adibidez Londresen dagoen BFI zinemaldiaren inguruan berri gehiago ematen, azken urteetan egin duten bezala, akreditatu bai naiz. Da beti bezala, disfrutatu, gauza asko daudelako, bai sail ofizialean, bai perletan, eta bai hor dauzkatuten zinemiran ere, gauza erretratu edo radiografia polita bai dago euskal zinearen inguruan, baina nola ez, adibidez sail ofizialean esaten genuen, zuzendari berri edo ezagun ez dien asko baitaude, eta horiek deskubritzeko, horiek ikusteko edo ezagutzeko aukera ederra dela aurtengo 77. edizio hau.